Beno bada, ikusi dugu nola konpondu, muntaian sor daitezkeen arazorik ohikoenak. Orain, aio esan aurretik eta labur labur birpasatxo bat egingo dugu. Pantailan garatzen den mugimendu orok gure harreta erakartzen du. Mugimendu bat kuadroaren aurre aurrean gertatzen bada, kameraren kokagunea ikusmenezko ardatz berean aurreratuz, bigarren plano bat, laburragoa, filmatzeko erabil dezakegu mugimendua kuadroaren ondoan gerta daiteke. Orduan pertsonaia eskenaren pertsonaia nagusi bilakatzen zaigu. Interesatzen zaiguna eskutatu zere ikusentzunezkoa aberaz dezakegu. Batzuetan mugimenduek hainbesteko indarra dute eta hain erakargarri gertatzen zaizkigu plano batetik bestera interesgunearen aldaketa bat gerta daitekeela. Mugimenduak biribilean ere antola daitezke aukera dramatiko berriak izateko. Mugimendu hauek filmatzeko ibilbidearen kanpoaldeko bi kokagune eta barrualdeko beste bat erabiliko ditugu. Kanpoaldeko angelu kontrajarriak ere erabilditzakegu mugimendu hauek filmatzeko. Baita angelu zuzeneko kokaguneak ere. aktoreetako baten begiradaz baliagaitezke bestearen mugimendua adierazteko. Goitik beherako mugimenduak edo behetik gorakoak filmatzeko, triangeluaren funtsa ezartzea baino ez dugu egin behar. Kameraren kokaguneak ikusmenezko ardatz berean kokaditzakegu. Angelu zuzeneko kokaguneetan ere. kanpoaldeko angelu kontrajarrietan ere. Aktore batek, objektu bat mahi baten gainean uzten duela filmatzeko, triangeluaren funtsa ezarriko dugu eta ikusmenezko ardatz berean erabakiko kokaguneak. Kamera, kanpoaldeko angelu kontrajarrietan jarrita ere filma dezakegu. Mugimendu baten azkeneko geldialdi bortitza izan daiteke une dramatikorik interesgarriena. Hori filmatzeko kameraren kokaguneak ikusmenezko ardatz berean ezar ditzakegu. Kamera kokagune bakoitzean altuera ezberdinean kokatzen badugu ikusgarritasuna erantziko diogu gure ikusentzunezkoari. Onaino, gaurko saioa asko ikasi duzuelakoan, aio. E ariketak egitea.